Maian, Imanol Agirre, arratsaldeon. Arrastion. Gustora egon zazeu bentzuten. Oso gustora. Bestak beste Loraldia aurkestera zatoz. Loraldia jaialdiaren laugarren edizioa aurkeztu duzue. Beteta, hementxe liburutxuen badaukazu. Nobedadez beteta bebai, bestak beste Bilbo Udebarrizen sorkuntzaz eta sortzailez betetzen da. Eta sekulako proposamen ikaragarriz betetzen da. Euren arten izaro bebai. Hala da, iaz, izaro egon zen birritan gure jaialdian, eta bigarren kontzertuen ostean, hor kamerinoan, galdetu nio, eta orain Loraldiak zer eskaini aldizu, eta berak esan zian, Arriaga, eta ni geratu nintzen, Arriaga? Ez ote da larregi? Begira, arrazoia zuen. Proposamen berritzaileak dakarzu Imanol, egia esan zenbat eskertzen dan, Loraldia datorren Bilbora, edozein lekuten agertu, areto ezberdinetan, sekulako programazioarekin, bertakoari balioa emoten bebai, aurten bereziki hori ere azpimarratu duzu aurkezpenien? Bai, horretarako sortu gendun festival hau, alde batetik, udaberria okupatzeko, falta zan Euskararen presentzia udaberrian, Euskararen presentzia udazkenean ugolde handia da, eta udaberria pixka bat zegoen hor lasai, tartu genuen espazio denborala, fisikoa. Eta gero bestaldetik nahi genuen festival moderno, berritzaile, etorkizunari begira jartzen zana. Eta horregatik ona ekartzen ditugun 30 kultur hitzordu horiek nahiko berritzaileak dira, ez? 30 kultur hitzordu martxoaren 5-tik 26-ra zeuk zeure buruari buruz ez duzu esango horretarako nau. Neu bikaina dan jaialdia dalako Loraldia, berrikuntzaz beteta esaten gabiltz, sortzaileek dagoeneko suposatzen dut, zeuekin parte hartzeko gogu edakoila, sortzaile askok propio sortzen dituztelako obrak jaialdi honetarako hori karagarria da bai? Bai, sustatu nahi dugu euskal kultur industria eta sortzailei beti egiten diogu olako erronka bat, ez? Eta erronka horiek orain arte nahiko gustora hartu dute eta ondo islatzen da 4. edizio honetan, Estreinaldiak berriro errepikatuko ez diren lanak bebai, nik batzuk apuntatu ditut azpimarratzeko, zeuri utziko dizut lehenengo aukeratzen, esate baterako, nola hasiko da, zer dakar Loraldiak aurten? Bai, hasiera astelen batean da, eta 4 astelenetan mintegi bat proposatuko diogu ikusleari, eta mintegi horretan Euskal kantagintzari buruz egingo da hausnarketa bat, musikari batekin, Rafa Ruedarekin, eta euskal idazle batekin, Gotzon Barandiaranekin. Gotzon Barandiaranek gidatzen duen mintegi horrekin hasiko da Loraldia martxoaren 5-ean, gero martxoaren 6-an asteartero elkarren daukagu novela berri baten aurkezpena, eta 6-an Amurizaren novela berriaren aurkezpena izango da. Baina berez Loraldia, jaialdia eta estreno moduen Anton Abadiarekin hasten da, asteazkenean martxoaren 7-an. Horre egin dugu produzio txiki bat, formato txikiko ikuskizun bat, non berreskuratzen dugun, orain dela 3 urte Aitor Mazorekin egin genuen bakarrizketa bat, Anton Abadiaren bizitza kontatzen duena. Eta berreskuratzen dugu hori, bi arrazoien gaitik, bata, Aitor Mazo in memorian, hau da, gogoan izateko, eta bestaldetik Anton Abadia da, gure telin historia, gure historia, gure Loraldiaren historia ondo deskribatzen duena, ez? Horren dela 150 urte, bere izan zen aintzindari, euskal kultura sustatzen eta euskal kultura berrizten. Lore Jokoekin hain zuzen ere, ez? Gizon aberats altruistori gaztelu zoragarria dako da izen bebai. Eta hori bakarrizketa batekin, esaten gabiltz... Eta musika. Hiru musikari daude. Eta 3 musikari horien artean, bi oso musikari ezagunak dira, Michel Duko, eta bestaldetik Xabi Zeberio, baina 3. bitxikeri bada eta da Michel Dukoren alaba. Bera kantatzera dator, kanta oso polit batzuk, ze Abadiaren ibilbide osoa egingo dute, beraz, Dublinen hasiko dire Irlandako kanta batekin, eta Michel Dukoren alaba ausartuko da kantatzen beraitarekin eta Xabi Zeberiorekin. Alaia Philips Duko, nolabait berarentzat estrenoa da.
Eta bueno, hori da inaugurazioa, astazken horretan. Ostegunean Izaroren kontzertua, eta bueno. Bai, hemen apuntatuta ditut eta batzuk aipatuko ditugu. Esaten zabiltzena, momentu baten idazle bat, Barantiren da Rafa Rueda esan didazuna, hitzaldizek emoten, liburuen aurkezpenak eta bai, hor transmisio lan bat egin, datorrenari azaldu gauzak testuinguruan jarri, ikustarazi honekin guztiarekin zer gertatzen den, hurbiltzen da jendie, Euskalduna ez den jende hurbiltzen da honelako proposamen bikainak eskuartean izan da, zer falta da ikustarazteko gure sortzaileak egiten duten lan bikaina, gero ni nekatu egiten aizelako esaten, hurbildu edozein lekutara, benga kukai, ote izan ikuskizun barriarekin propio sortuta. Ona hurbiltzen danak gozatu egin behar du bai edo bai. Hurbiltzen da jendie loraldira, helburua hori da. Kezka berberarekin ari gara lanean, ez? Eta saiatzen ari gara zubi hori egiten, ez? Erdal komunitatea, ia enteratzen den Euskal komunitatean sekulako gauzak egiten diren, ez? Batzutan leku berean bizi gara, baina diferentetan biziko bagina bezala gaude. Eta loraldiak nahi du hori, zubi hori eraiki, eta zuk dinosun bezala, hainbat proposamen propio daude horretarako, ez? Eta gure bigarren asteburua argi eta garbi dago diseinatuta horretarako. 3 ikuskizun dantzarekin zer ikusia duena. Igandean Kukaik aurkeztuko du propio eta bakarrik loraldian gertatuko dena Euskalduna Jauregian Oteizaren inguruko koreografia berri bat, txikia, laburra, baina seguru harribitxia, ordu erdikoa. Esan da bakarrik Imanol, ja gustaten da, ikusi barik? Horixe. Euskalduna Jauregian, propio egindako Oteizari buruzko obra bat Kukaik. Bueno, mesedez. Eta denok uler dezakeguna dantzaren hizkuntzarekin, zapatuan sagartu daukagu, ika eta oinkarirekin, hor ere, 18 dantzari estenan gehi ikako antzesleak sagarrarekin edo sagarra gai hartuta, historia oso polit bat antzestuta, historia universal bat, eta gure dantzetatik abiatuta. Inkari dantzataldearen maila ikaragarriarekin, bainera? Gazte ikaragarriak dira, eta oso onak oso biziak, hori ere propio eginda erdal komunitatetik hurbiltzeko gure kulturara, eta gero bukatzeko Mikel Laboaren lekeitioak La Fundizionen. Euskal dantza garaikidea, ez? Lapurdin bizi den gure koreograforik ondienetako bat, ez da? Mizel Tierri. Eta hor, Laboaren lekeitioak hartuta, dantza bihurtuko dira. Beraz, asteburu hori oso aproposa da, eta hor bultzatuko dugu, ia zubi hori egiten dugun, eta loraldia haundi egiten da euskarazko kulturatik haratago, ez? Antzerki eta dantzarekin amaitzeko eta musikan sartzeko 3 emakumeren proposamena bai, bestak beste Mirai Gabilondo eta horren atzian. Apuntatzen hasi nahi Imanol da kuaderno oso bat behar dut. Handidan, leku dantotik ibiltzeko. Hala esan digute hainbatek, ez? Edarra egin dugula, ez? Aber nola egiten duguna 22 egunetan, zer aukeratu. 3 emakume Arriagako produkzio bada, haiek produzitu dute, haiek zuten ideia, eta gero loraldiak badu nortasunean badu ezaugarri bat, eta elkarlana. Eta Arriagarekin oso ondo moldatzen gara, beraz, berehala heldu ginen akordio batera euskarazko estrenaldia festivalean sartzeko. Orduan, Mireia Gabilondo ohiko sortzailea da loraldian, eta aurten 3 emakume antzeslan edo poesia antzestua da, gaina Ipar Amerikako Silvia Platen poema baten oinarrituta dago sorkuntza hau, sorkuntza hori 3 emakume aktoreen bitartez estrenatuko da Arriagan eta loraldiak bultzatuko du. Bueno, mesedez, fan nabaritu itzen dazte. Poesia eta musika da Imanol, jazz proposamenan. Lorazaina egin zaitezke. Lorazaina egin daiteke? Lorazaina izan nahi dut. Loraldiak lorazainak ditu. Nik izan nahi dut, da zein bidot? Web horrialdean sartu, bilatu lorazainaren lekuan, doan da, eta fan bihurtzen zara. Ni lorazaina nahi, fana naizelako, ja hortik. Presioak erintzeko. Izaro aipatu du, inun martxoren 25 bebai, martxoren 10 Imanol jaz, 14 Ruper Ordorika dabilen harriari, bueno, mesedez, zer da hau? Ze itxura ona?
Bai, hemen ere elkarlanaren ondorioa da, ez? Hemen egin dugu lan Izaran Estar programarekin. Izaran Estar programa horretan bertsionatzen dira munduko kantariak, eta geratu ginen, bueno, hartu behar genuela euskal kantari handi bat, eta bertsio sorta eder bat sortu. Eta hala, erabaki genuen Ruper Ordorika, eta 5 talde gonbidatu ditugu. 5 talde handi, horien artean, Ken Zazpi, Isiar Oreja bueltatuko da estenatokira justu propio egun horretarako, Peti eta Balerdi, Mikel Uraken, belaunaldi berriko ordezkaria dena, eta buruz batzutan zaila da danak gogoratzea. Atxaga, Fermin Etxegoien. Atxaga eta Fermin Etxegoien egongo dira gau horretan, eta Imize. Miren Arbaiza. Disko batala berria, baina esan du ausartzen dela Ruper Ordorikaren 3-4 kanta bertsionatzen. Ederra, ez ditxu egun baten, bitu neuregunien Mursego eta Amorante, bitu ze autopari ona, esate baterako, musikari dagokionez hori, zinema, bertsolaritza, literatura, esan dakue, bebai presente egongo dialako. Bai, gainera gustatzen zaigu bertsolaritza eta literatura batzea, azkenengo domekan, kasu honetan martxoaren 26an, eta hor Arantza Urrete Bizkaiari enkargatu diogu testu bat, etorkizunari buruz berba egiteko, eta erronka horretan 2 bertsolari egongo dira improvisatzen testoren gainean. Maialen Lujanbio eta Uxue Alberdi. Eta hori gutxi balitz, pianista bat egongo da, giroa sortzen eta giroa emoten, musika, soinu banda, ikuskizunari emango dio. Eta hori da Joserra Senperena. Pentsa. Beraz, martxoaren 25ean, igandea, goizeko 12 gu engenien, literatura, bertsolaritza eta musika uztartzen duen ikuskari erakargarria. Ze aretu aipatzen gabiltzen, gainera? Errastasunak dituzu, aretuen aldetik eta bar, gero Bilbon sekulako lekuak daudelako, sekulako hiria da Bilbo, baina esaten zabiltzena, Euskalduna Jauregian tartetxu eta atarko dugu, guen jein aretuan, antzoki guztiak be implikatuta dauz honetan. Lan handia honen atzien, baina suposatzen dut konplizidade asko be bai. Bai, esan genuen Bilbo hartuko genuela, Bilboko bihotza hartuko genuela, ez? Euskara zentralitate horretan jarri nahi genuela. Eta aurten inoiz baino areto gehiago erabiliko dugu, 17 hain zuzen ere. 14 areto eta 3 elkar denda. Eta egia esan, gehienekin oso harreman estua eta gozoa daukagu, haiek ere gustora euskarazko programazioa eskaintzen, batzuk eskatzen, adibidez Euskalduna Jauregiak nahi zuen euskaraz eskaintzea, eta horregatik oso horrez lortu dugu akordio bat, ez? Guk edukia jarri dugu, haiek jarri dute kontainerra, eta elkarlan horretan, loraldia haundi egiten da, eta euskarak hartzen du Bilboko bihotza. Bueno, Arria Gantzoki esaten zailtzena, Campos Antzoki, Askuna Zentro, Euskalduna Jauregia, Guen Jein, Bilboko Itxasadarra, Itxas Musea eta berreta bar. Zergaitik ez da programatzen orduen horren beste euskaraz? Ja, hori galdera. Ez jakintasuna da, programatzaileen aldetik, ez dakiz zer dan, azkenien programatzaile izan da, segurazki gero eta gehiago jakin, neuk ere frantsesa jakingo banu, Suizan esate baterako asilo politiko eskartzeko aukera izango nuke, ez dakit. Hizkuntzak jakin da, horren beste ate zabaltzen diez, zek utxe egiten du geure artien be bai? Segurazki faktore asko dira, ez? Bat ezjankintasuna, hau da, batzuek mespresatzen dute oraindik euskal sorkuntza, pentsatuz kalitate gutxikoa dela, eta loraldiak eta Durango Kazokak eta beste programazio batzuek ondo adierazten dute sekulako aniztasuna eta sekulako kalitatea daukagula. Baina programatzaile batzuek ez dute hori ikusten eta ez dakigu zergaitik. Beste bat, izan diteke, beldurra, ez? Ez omen dago ikuslerik, ez dago publikorik horretarako. Bueno, guk demostratu dugu, gure emanaldietan, iaz, hain zuzen ere, 160 bete genuen. Jakina, gauza batzuk, kultur itzordu batzuk oso leku txikietan
leku txikitarako dira, eta beste batzuk handirako, baina egoki antolatzen baldin baduzu, publikoa lortzen duzu, eta bete dezakezu, ez? Beraz, bi mito horiek... Eta formatu batzuk eskatzen dute jakintza bat, eta almen bat, eta gaitasun bat ulertzeko, eta, bueno, izatea eziketa hori bebai, da beste batzuk errezagoak dira, orduan hori normala da bebai, ez da? Eta nik bi mito horiek, ez? Kalitate gutxi dauka euskarak, ez dauka publikorik, loraldiak 4 urtetan apurtu ditu. Eta, bueno, horretan egin nahi dugulan, eta demostratu posible dela erakustea sekulako kalitatea, esaten genuen hasieran, ez? Erdaldun jendeak pentsatuko alu, zerbaitari dela galtzen, Euskaldun produkzioan, seguru hurbilduko dela, ez? Eta horretarako sortu dugu gauza deigarri bat, ez? Eta nik uste dut, ari dela entzuten, hor zerbait gertatzen ari dela, eta ni galtzen ari naiz, beraz, joango naiz. Hori da pixka bat, sortu nahi dugun... Programazioa benetan kalitatezko eta ederra egin duzuelako. Jendea badabil galdetu behar dizut, baina geu hiltzen garen ez, loraldian badakigu jende badabilela. Bilbo plaza hona da, adinez berdinetako jende asko ikusten da. Emakume adineko askota ikusten dut, ez nik leku denatan bebai mugitzen garenien bebai. Bilbo da plaza hona azkanien. Oso hona da. Bilbo da... Euskal Herriko plazariko berena. Nik esan beharko dut bilbotarra naizen ezkero. Gure hiria da, beraz, nik uste dut lekurik egokiena hau antolatzeko, ez? Zuk esan duzun bezala, loraldiak eskaintzen ditu, emanaldiak adin guztiei begira eta gustu guztiei begira. Eta hori da erronka, ez? Badago Bilbrontz izeneko proiektua, hor gaztei begirari gara, eta Brontzen sortu ziren kultura dirazpenak, ez? Beatbox, hip-hop, street dance, hori guzti hori euskaraz bizitzeko aukera dago jaialdian, ez? Baina beste muturrean, 3 emakume, ez? Ipar Amerikako poeta bat, euskaraz, Arriagan, bueno, beste formato batean. Beraz, mutur guztiak eskaintzen baldin baditu eta asmatzen baldin badugu publiko hori aurkitzen, nik uste dut erretza dela programatzea. Azken galdera egin behar dizut, bestak beste agurtzan nunelakoan, agurtzan eloraldire esango zara, bai noski zer esan. Imanol zergaitik merezi du? Txekueri esan, zergaitik merezi du jaialdi hau, ezagutzie, bueltatxu eta emotie, martxoaren 5 eta 26 bitartean, esan duguna Bilboko areto guztietan, dan nuri gustatuko zaigun gauzak ikusteko aukera izango da, zergaitik merezi du honetan inbertitzie eta honetan stop bat egitie danok? Merezi du emozionatzen garelako. Hau da, guk bizitza honetan zer bilatu behar dugu, emozioa ez bada. Emozioak ematen digu bizitza, emozioak ematen digu soriontasuna, emozioak ematen digu gogoa, ez? Eta hemen proposatzen den guztia emozioa bilatzen du. Imanol Agirre, ikusiko gara bertatik, lorazain egin behar naiz, enekian nik hau, web horrian sartu eta lorazain egin, zer dau, bentajaren bat gero lorazainentzat? Bai, prezio merkeagoa. Bitu? Prezio aldetik oso merkeetiala, ere? Bai, bueno, merkeagoak oraindik lorazaina izan da, eta eskaintza bereziak, bai. Hau da, bueno, opariren bat, baldin basoaz, ere jeren alaba ikustera lorazain moduen liburua ere oparitzen dizute, Sarrinandiaren liburua. Bezeukiz talantzarik, anegongo garana. Gozatu asko lan handia egiten duzu, guztia prestatzen, gero momentu iristen danin aurkezteko bai? Ze lasaitasunez da ze gogoz aurkezten duzuen, ondo egindako lana erakusti ederra dalako bai? Gozatu asko, eta animatuko ditugu, danak, loraldira, Bilbo, Natiek Zabalik. Ongi etorri.